Konponketak eta beti zestagileak berak ebazen ala zeu moldatzen zinean. Ez. Bueno, pelotari batzuk ikesi behi ben zestak eta konpontzen, da... Baina, gu hemen arburistikik eta gaztxuak egunken, eta ganea, zesta bate konpontzeko, jaro, lehenengo ikesi behinen bizan, da hori, nire izan komodu itzenaz, da bastote, neban ikesi. Baina neure zesti zaintzen, bai, neure zestie, jogatzen ebanin da apurtxu bate apurtzen bazan, zesteruan, motrikora egiten ditzen, hartu kotxie, erun motrikora, hanpara bat egunin, konpondu bizanin konpondu, handik egun bidekarri, da hori bai. Da horregan asko luzetzen zestiri beran bizitzie. Ondo konpondu eran, da mantenimentu honaikik beti luzetu. Inoz uberte jatzu partidu baten zesta bat apurtzea? Bai, inoz baino, zarrezea bai. Da, edarra faeni. Segun, inoz holan zestibul txarto eta toriago zingebera eta beran menpe nobera eta bestike apurtu dut, posik. Neu jo gure ze hormin kontra bat zestu apurtzi naike. Baina apurtu dute, edartu, bake santu, hartu beste bat eta baina abestia ondo dekezuna, agunde, errabotatik edetzu nigunde, apurtu takue, zelako diruzti, nahi zeizena barakatzamar apurtzi, olako zesta bate apurtzi baino. Baina, bueno, zuertak jesin jeba.